gradukarako lana da ikus-entzunezko komunikazioan laugarren mailan gauzatzen den proiektua, ezta? Proiektua baina amaituta lortzen dute graduko titulu, orduan ezinbestekoa da proiektu hori egitea. Printzipioz proiektuak hartzen ditu 480 ordu inguru, da orain arte, aste santura arte, 2 eguntxo egiten dituzte lan, eta hortik aurrera egun osoz dabiltz proiektuarekin lanean. Proiektuan oinarri nagusietako bat da erakundeekin elkarlanean egiten direla. Hau da, erakunde edo enpresa batek behar badauka, proposamen bat luzatzen digu gure proiektuaren inguruan, eta ikasleak martxan jartzen dira proiektu hori erakundearentzat egiteko. Horregatik daukate erakunde edo enpresan tutore bat, eta unibertsitatean beste tutore akademiko bat. Gradukarako lanen garrantzia da, graduan ikasi duten guztia hortxe bolkatu behar dutela gero ikasleek, ezta? Eskuratu dituzten trebetasun guztiak hor aplikatu behar dituzte gero. Hori batetik, eta gero bestetik argi daukaguna da, eta ikusi duguna hemen sormenaren inguruan, da ekintzailetasunaren inguruan, eta indarrean dauden teorietan da, ikasleak askoz gehiago motibatzen direla proiektu realekin, disiplinartekotasuna landuta, eta eurei autonomia emanda, enpresako tutore bat jarrita, guk beste tutore bat eta espazio bat, ezta? Eta hori guztia egiten ere saiatzen gara gradu bukaerako lanen bitartez, eta gainera da euren lehenengo urratza, bigarren urratza, 3. mailan praktikaldia dute, baina gero hurrengo urratz potentea lan mundurako eta bizitza realerako hori da, eta bistan denez oso garrantzitsua da. Goikolab komunikazio laborategia da gune bat, hemen gune fisiko bat, eta lan egiteko eta ikertzeko, ikasleak ikertzeko, 4. mailako ikasleak ikertzeko gune bat. Hemen egiten duguna da, erakundeak aurkeztu duten kezka komunikazioarekin lotutako kezka jakinei eta zehatzei irtenbidea ikasleak emute dute hemengo tutoretzakin eta hemen egiten dien mintegi, urtien zehar egiten dien mintegiekin irtenbide ahalik eta egokien eman erakundeak aurkeztu duen arazo horri, ezta? Aurten 2 proiektu ari gara lantzen Goikolab komunikazio laborategian, bata da Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat eta bestea Eusko Jaurlaritzarentzat. Lehena dauko diputazioarenak dauko lotura berak diputazioak bultzaten duen egitasmo batekin, ikamizka egitasmoa, euskararen gaineko hausnarketa hori zela hobetu, eta besteat dauko ondare Jaurlaritzarenak dauko zerikusia ondare ez materialenak eta bereziki aurrezko dantza batekin. Eta hemen egiten duguna da hori, tutoretza handi batzukin, hemen fakultateko unibertsitatea, goienako profesionalekin eta ona etorri dien bestelako profesionalekin, apur bat proiektu hori modu egoki baten atara, baina protagonistak ikasleak dira. Guretzat garrantzitsua da, hor beti asignatura pendiente izan delako lotura kultura eta unibertsitateen artean. Eta naiz eta batzutan bide desberdinak izan, askotan konvergentzia hori garrantzitsua da, bai batentzat eta bai bestearentzat. Guretzat irekitzen digu ate berri bat, gauza berriak sortzeko, edo formatu berriak sortzeko gure beharra edatzeko edo zabaltzeko, hau da, kultura ondarea, eta gero unibertsitaterako ere nik uste dut esperientzia ona izan liteke mundu realarekin lotura hartzea. Importantea lankidetza instituzioen eta unibertsitateen artean arlo honetan eta guztietan oso garrantzitsua da. Batez ere eraginkortasuna bilatu behar zaiolako herriak jartzen dituen diru baliabideei, ez? Eta zen nahi, unibertsitatean ikasleak jasot dituzten ezagutzak eta horiek, gaitasun horiek bueltatzea nolabait herriari, ez? Herri erakundeen bitartez, nik uste zeharo klabea dela, ez? Oso garrantzitsua da. Gu oso pozik gaude, ze gainera oso praktikoa izan da, eta oso emaitza zehatz eta konkretua eman digu, orduan oso gustora gaude. Niretzat oso erreza izan da, nik uste beraiek ere oso dispuesto zeudelako eta oso irekia zeudelako eta orduan oso harreman naturala izan da, oso.
hasiera batetik gauzak mahai gainean ipiniz, eta galdetuz, eta erantzunez, eta guztion artean nolabait ere talde bat osatu, eta niretzako oso importantea da talde hori talde bezala funtzionatzea, ez? Eta danak dakatela boza, dana dokagula boza, eta beti, elkarrekin erabakiak hartuz. Eta horrek ematen dizu gero jarduteko beste indar bat. Azken finean, bere egiten dute edo gure egiten dugu gauza, ez? Eta horren, gorputz bat sortzen du horrek. Ba, ez zen esperientza barrixe. Orduan, neuretako bizan da ikasketa prozesu bat zenak izen. Tutore baten funtzioak zeintzu ziren be, fangari ikasten momentuen, nik uste harremana azkenen ona izan dela, eta probat emaitzakin eta posik. Hasieran egitzetan balima ez geunden oso guztua o motibaute, baina azkenik gu ikiste jungean egin da azkenik uston guztua ongea, eta benetan intereseko proiektu egintzaku da hori azkenik geuk asko ikusi dugu. Poliki ikusi dugu, jende desberdin asko ezautu dugu, asko dakina gaina da hori azkenin lepo apreziatzea. Eta esperientzia orokorrin oso ondo, azkenin hori asko ikusi dugu, guretzate aberazgarri izan da, ez da bakarrik izan lan utz bat o proiektu utz bat, bezala, gugan asko aportatu du. Eta nik uste importantena hori izan dela. Gero dokumentala egin dugu, txostenare egin dugu, da azkenin ikerketan da asko ikusi dugu prozesu oztuen nola etxean, baina gugan sortu duen zea hori hasieratik bukaera geure barren zein duen pairauden prozesue hori izan da nire ustez hori aberazgarri zena, da esperientzia oso ona, orokorrin oso ona. Gure motivazio nagusia izan da Basque Culinary Center oso unibertsitate gaztea dela, eta gaztea izateak suposatu du zerotik hastea proiektu berri bat sortzen. Egia da, gaztea izan arren oso proiektu ambiziosoa eta indartsua dela, eta horrek ematen zigun nolabaiteko motivazioa etorkizuneako ere balioko zuen proiektu bat sortzen. Benetan beraintzat erabilgarria izan litekena. Eta nik uste lortu deula eta hori da benetan motibatu eguna bideo honetan zehar. Ikasi dugu unibertsitateen eremuan nazioartekotza estrategia on batzuk izatea dela oso garrantzitsua, eta horretaz ari dira konturatzen azken urte hauetan unibertsitateak, baina oraindik ez dagoela estrategia definiturik, eta ez dagoela asko eginda horren inguruan. Orduan horrek ere gure lana nahiko zaildu digu, ez dagoelako izan referentzia askorik marko teoriko garatzerako garaian, baina hori oso gai interesgarria dela, eta unibertsitatearentzat gaur egun ezinbestekoa nazioartekotza lantzea. Unibertsitateko tutoreak oso ondo moldatu beha marko teorikoa eta iteko garaian, eta gero asko ikasi duguna izan da, Basque Culinary Center berriro txikia da, baina aldi horian oso handia da. Eta harremanetan egon gehan jendeak izena dauka, eta horako jendeakin nola sortu harreman formal bat, elkarrizketa zita bat nola lortu, gero idena nola ekarri lan akademikoa, nola ekarri ikusentzunezkoa, izan da nahiko interesgarria baita.